Kaixo lagunok, ongi etorri World of Warships saio honetara. Bi gauza ditu desateko, printzipioz. Lehenengoa, datorren astean espotakoa da Donostin, eta zenbait ideia ditutan egiteko. Cosplay musik bideo egingo dudan hori oraindik ez dakit. Ez dakidalako larun bat goizean edo arratsaldean jango naizen beste 3 lagunekin batera. Eta orduan egingo dut bideo bat jokoak, postuak eta cosplayer batzuk grabatuta. Eta gustatuko litzaidake egitea elkarrizketak euskaraz. Eta espero dut Gipuzkoako lagun bat igandean joatea bintzat, eta berari euskarazko elkarrizketa egitea. Berarekin euskara hitz egitea naturalatzen zaidalako. Zen garren gauza. Gero, maiatzean Balmasedako merkatal azoka ospatzen da, eta berten ere zer egitea gustatuko litzaidake. Saiatuko naiz roboterekin hitz egiten elkarrekin zer egiteko eta eta gero bideo bateratu bat egitea. Bigarren gauza, horrengo batu dela. GoPro kamera bat erosteko ideia daukat. Horrela ekitaldietako mugimendua edo nola esan giro eta hori gara batzeko, eta kamera gauza konkretuetan erabiltzeko, cosplayerak grabatzen, elkarrizketak eta gauza gutxiago. Horrela kamera gehiago erauten dit, eta ez ditut pila gehiagi erosi beharko. Pizkanaka joango naiz nire bideo programa frogatzen eta pizkanaka hobetzen. Bideo hobeagoak edo ez dakit, itxurosoagoak egiteko. Baina baliteke berriro ere lagun baten laguntza berri izatea, programa berriro ere geisteko eta egunean izateko.
cosplay bideoak egin dituen pertsonekin hitz egiten aritu naiz. Esateko nola hobetu bideoak eta guzti hori. Eta, bueno, saiatuko naiz diotena egiten. Gero ere jende izango balitz pixkat ez dakit. Gehiago animatuko balitz behintatzamen beste bideoan cosplaya gehiago saltu baliko nituen edo bestelako zerekin. Baina, bueno, bideoetan nahi duen jende agertzen da, noski. Bediko les galtzen goaz, baina bueno. Noizbait irazi beharko dugu, baina bueno. A ver, hor zaude. Adarrikatua. No. Vale, oren galdu egin dut. Giro. Horrela torpedoak gaituzte joko. A ver, itxason txerinon zaude. Atire egin aldizut. Horrantza tire egiten badut bakian, bai. Ez puntu nahiko txelortuko ditut agian, jo. Bueno, ere batzuetan punterien nahiko txarra da, bueno. A ver. Eta eman digute. Ondo torpe. Berriro libratu gara. A ver, zu guapísimo. Mira ese ondo. Hala, urperatuta. Niri matzurik ez, Hala. Horrantza. Hortek alde egin beharko du. Bestela gure itxasontzian fokus egingo digute eta ez da oso komenigarria. Bueno, orain itxasontzi hori laguntzara joango gara. Zer nahiko torpedo sortez libratu ditugu. Eta gainera itxasontzi hauek putakume batzuk dira, baina bueno, sí. A ver, horra, a ver. Gehiago gerturatuko gara gure kainoi txikiekin edo printzipalak ez direnekin jotzeko eta bar. Eroe bombardatzaileak hiltzeko. Nondo de torpedoak. Ez gaituzte joko. Vale. A ver, giro. Libratuko gara. Bari.
Itxasontzia gelditzen saiatuko gara. Jakartaren guztiak nire aurka, ez? Nix ere egin dizuet. Buah. Bai, laguntzera goaz. Beste ez jarri erdian. Esa partida iraztea imposible izango da. No saiatu gara bentsat esiltzen. Gainera zu madarikatua golpe batekin hilda egon beharko zenuke asmatzeko. Orduan, ni gelditzen naiz eta beste bat, oso ondo. Bueno, saiatuko gara zubiltzen. Hil gaituzte eta... beste ez dugu. Bueno, nahiko partida desente izango da. Eta hau izan da dena lagunok urrengora arte. Agur...